hizkuntz politikak egiteko dagon adostasun zabalaren kontrako epaiak direla. Eta gainera, momentu honetan oso kezkatuta gaude, guk kontseilutik oldarraldi izendatu dugu azken urteetan gertatzen ari den epai sorta hau guztia. Kaixo, benetan ari alda euskararen aurkako erasoldi bat gertatzen? Esparru publikoan euskararen erabilaren inguruko hainbat epai ebatzi dira azken hilabeteotan, eta hori da euskal gizartean pilpilean dagoen galdera. Euskara oldarraldi judizial bat pairatzen ari alda? Denen ahotan dabilen auzia da. Argi dago, azken hamarkadetan aurrera pausoak eman direla, euskarak esparru publikoan garrantzia gehiago izan dezan. Ordea, epaitegietatik ebatzitako sententziek gogor kolpatu dituzte aurrera pauso horiek. Hedabideetan behin eta berriz entzuten ari gara, euskara eskakizunak atzera botatzen ari direla, batez ere administrazio arloan. Hori dela eta 11 dira azken urteotan euskararen aldeko eragile naiz erakundeek sententzia horien aurka antolatu dituzten kontzentrazio naiz manifestazioak. Esaterako 2023ko azaroan Euskalgintza Kontseiluak deitutako manifestazioan 70.000 lagunek bete zituzten Bilboko kaleak. Solasaldi honetan, hobeto ulertu ahal izateko Martin Aramendi UEMako lehendakaria eta Alain Mark Mendaza izango ditugu, CCOko kidea dena, solasaldia hobeto eraman ahal izateko. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik. Bete beharra edo hautazkoa. Hori da Euskalgintzako eragileen eta hainbat sindikaturen arteko eztabaidaren muina. Euskal Herriko lan sektorera sartzeko euskaraz mintzatzen jakitea denon bete beharra da, edo aldiz hautazkoa da eta ezin da nahitaezkotzat ezarri. Komisiones Obreraseko sindikatuak zera dio auzi honen inguruan. Euskara eta gaztelania Euskadiko herritar guztien ondarea dira. Hizkuntza komunitateen arteko liskarrak saihesteko bi hizkuntzen ezagutza sustatu behar da. CCOeko EAeko idazkari nagusi izendatu eta egun gutxira, Santi Martinezek adierazi zuen ez dela egia euskararen aurkako oldarraldi judiziala dagoela. Eusko Jaurlaritzaren hizkuntza eskakizunen dekretuaren erabilera okerra zigortzen ari dira epaiak. Alain, galdera bat egin nahi genizueke, jende ugarik zuen posizioa euskarafoboa izatea leporatu dizuete, baina zein da zuen iritzia lan munduko euskararen erabilerarekiko? Vale, egunon, hasi baino lehen, eskerrik asko gonbidapenagatik eta, komisionesen iritziak adierazteko eta erakusteko aukera emateagatik, ezta? Gure ustez, horrelako adierazpen oldarkorrak aztertu egin behar dira serioa izan nahi duen edo zein eztabaidetatik. Izan ere, UPVHko Euskara Plangidariaren esparruan onartu da hizkuntza politikarekiko, euskararekiko baino gehiago, horrelako jarrerak aztertzea, gukala eskatuta. Komisionesen jarrera ondo oinarrituta dago. Gai horrek Euskal Herritarrek enplegu publikoa lortzeari dagokionez duen eraginaren azterketa materialean oinarrituta. Klase arrakalarik gabeko herrialde eleaniztun bat helburu dokumentuak zehetasunez azaltzen ditu gure jarreraren arrazoiak datu estatistiko eta zientifikoetatik abiatuta. Euskarari dagokionez, enplegu publikoari dagokionez, funtzionarioa edo lan kontratuduna, zenbait kontzeptu garrantzitsu hartu behar dira abiapuntutzen. Eta horiek, eskutatu edo ahaztu egiten dira, emozio abiltzean. Lehenik eta behin, enplegu publikoa berdintasunez, merezimenduz eta gaiztasunez eskuratzea herritar guztiei dagokie. Bigarrenik, erakundeek erantzun beharreko errealitate soziolinguistikoa dago. Eta hori derrigortasun indizean, edo indizearekin adierazten da, ezta? Hirugarrenik, zerbitzuak hizkuntza batean edo bestean eskatzeari eta zerbitzu horiek edo administrazioetako langileak antolatzeari buruzko gaiak daude. Eta azkenik oro har, hizkuntza eskakizunen sistemaren funtzionamendua bera aipalitek, ezta? Eskerrik asko, Alain. Bai.
Euskalgintzaren kontseiluak deituta, 200 gora alkate eta udal ordezkari batu ziren Bilbon uztailaren amaieran. Elkarretaratze horretan gogor gaitzetsi zuten auzitegiek nahi sindikatuek maiz euskararen aurkako sententziak justifikatzeko erabilitako argudioa. Hau da, koofizialtasunaren urraketa zigortzea. Hain zuzen, prentsaurrekoan Euskal Administrazio Publikoan euskara lehenesten duten artikuluak aldarrikatu zituzten. Hizkuntza bakoitzaren normalizazioan euskara gaztelaniaren parera iritsi dadin. Naiz eta EAEko administrazio publikoari zuzenki lotuta ez egon, esanguratsua da Nafarroako euskaltegien kasua. Izan ere, aurten lehen aldiz euskaltegiko matrikula osorik itzuliko zaie A1 mailako ikasle nafarrei, eta horrek eragina izan du matrikulazio kanpainan. Igoera izan dute matrikulazioek oro har. Finean, hau aldarrikatzen dute euskalgintzako eragileek. Euskararentzako baliabide gehiago haren erabilera normalizatu dadin. Entzun Martin Aramendi UEMako lehendakariak gai honi buruz esan duena. Euskarak esparru publikoan bere lekua izan behar du. Bere lekua euskaldunen hizkuntza eskubideak errespetatzeko. Hau da, euskaldun batek administrazioarekin euskaraz komunikatu nahi baldin badu, administrazioak leku hori eta zerbitzu hori euskaraz ematea bermatu egin behar du. Eta gurea bezalako udalerri euskaldunetan, uste dut euskarak erdigunean egon behar duela, gizartean ere, oraindik behintzat zorionez nagusi delako, hegemonikoa delako, eta beharrezkoa delako euskarak bizirik segi dezan. Gurea bezalako udalerrietan egunero sortzen da euskara, eta egunero sortzen jarraitzea nahiko genuke, eta hori lor daiteke, euskaldunok ahalik eta gehien euskaraz eginda, etortzen zaizkigun herritar berriei euskararako ateak zabaldu eta euskaldundu daitezen beharrezko baliabide eta erraztasun guztiak eskura jarrita, integratzen lagunduta, lan asko daukagu egiteko, baina uste dut oso lan motibagarria eta polita dela, eta, askotan handik eta hemendik jasotzen ditugun datuak eta ikusten ditugun egoerak etxigarriak baldin badira ere, uste dut pozteko motiboak ere baditugula, euskararen atxikimendua gure gizartean oraindik ere handia delako, eta horri heldu behar diogu aurrera egiteko beharrezkoa izango dugu eta. Gora eta gora beti, hai gora lapurdi, euskerak bizi gaitu eta bizi bedi. Gora eta gora beti, hai gora lapurdi, euskerak bizi gaitu eta bizi bedi. Epaileen eta sindikatuen artean tirabirak egon dira azken urteetan. Tirabira horien erdigunean euskara eta lan eskubideak daude. Gai honen inguruan egindako epaiketek hausnartzeko puntu asko utzi dizkigute, ikus ditzagun hurrengo adibideen bidez. Maiatza, EAEko justizia auzitegiak legez kontrako zein diskriminatzailetzat jo zuen Gipuzkoako aterpetxeetan euskara maila jakin bat eskatzea. Gipuzkoako Foru Aldundiak helegitea jarri zuen erabaki horren kontra. CCOko sindikatuak helegitea salatu zuen eta epaiaren alde jarri. Iraia, beste epai bat euskararen kontra, lanpostu batean euskara ezinbesteko baldintza izatea gaizkitzeat jo zuen auzitegiak. Hain zuzen, Gipuzkoan zantzaile lanpostu eskuratzeko B2 maila izatea exigitzen zuten. Epaien ustez, zaintzaile guztiei euskara eskakizuna jartzea ez da legezkoa. ELA eta LAB sindikatuek, ordea, euskal komunitatearen aurkako eskubide urraketa gisa ikusi zuten auzitegiaren erabakia. Nafarroan ere badago adibiderik, baina kasu honetan euskararen alde. Urrian, euskara bestelako hizkuntzen azpitik baloratzen zuen 2 artikulu baliogabetu zituen auzitegiak, foru dekretu batean. Orduan Alain, orain zuretzat galdera bat izango genuke, eta izango litzateke ea epaitegiek behar bezala jokatzen ari diren, eta zergatik dituzten arrazoiak zeintzuk diren epai horiek izateko. Bai, epaitegiek legearen arabera jarduten dute. Legedia interpretatuz eta printzipio jakin batzuen arabera batez ere konstituzionalen
printzipio konstituzionalen arabera, baina baita nazioartekoen arabera ere. Ezagutzen ari garen kasuak, hemen behintzat, derrigortasun ehunekoaren ingurukoak dira, ezta? Izan ere, derrigortasun indizea bete gabe, herritar gehienak enplegu publikotik kanpo geratzen dira. Azaldu dugun bezala, ingurune soziolinguistikoarekiko harreman orotatik kanpo derrigortasuna esartzeak ez du benetako oinarririk, eta legediak, Euskal Enplegu Publikoaren legea, 19/2024ko dekretua, normalizazioari buruzkoa, ez du hori babesten. Nahasmen interesatua sortzen da, ez da, derrigortasun indizea gutxieneko hutsa da, eta beraz, derrigorrezko hizkuntza eskakizuna duten lanpostuen 100% iriz daiteke, ez da? Baina hori, ez da horrela, zeren derrigortasun indizeak dekretuaren arabera erakunde bakoitzean eta plangintzaldi bakoitzerako derrigorrezko hizkuntza eskakizuna izan beharko duten lanpostuen kopuru osoaren 100% zehaztuko du. Adierazpen aski argia, ez da? Eta gero, euskaldunak ez diren edo ez duten dagokion profila edo ez diren gai lortzeko herritarren oinarrizko eskubide bati eragiten dio, ezta? Esan diteke nahikoa dela profila lortzea, baina hori argudio aula bata gure datuak ikusita, eta ez ditu kontuan hartzen pertsona askorentzat dituen zailtasunak. Bale, jarraituko dugu orduan. Epai askoren atzean onerako argudioa dago. Ezin dela hizkuntzako ofizial bat lehenetsi eta desorekak eragotzi behar direla. Laburbilduz, euskarak ezin duela ofiziala izan eremu publikoetan. Euskalgintzaren kontseiluak gogor kritikatu zuen neurri hau. Gogor kritikatzearekin batera azpimarratu zuen euskal komunitatea larrialdi linguistiko batean dagoela eta hizkuntzaren normalizazioa atzeraldian sartuta dagoela. Lan eskubideak eta hizkuntza eskubideak bueltaka, euskararen aurkako ustezko oldarraldi judizial honetan epaiak hemen agertzen zaizkigu. Epaitegietan erabaki aldaiteke zein izango den euskararen etorkizuna, hau izan da Martin Aramendik esandako adierazpena. Azken urteotan epaitegietatik oldarraldi judiziala pairatzen ari gara, bai euskara eta ondorioz euskaldunok, era guztietako epaiak ikusi ditugu, bai egonkortze prozesuetan eskatzen diren hizkuntza eskakizunen aurkako epaiak, bai lanpostu berri bat deitu eta hor eskatzen den hizkuntza eskakizunen aurkako epaia, eta 2023ko uztailean EAEko udal legea garatzen duen dekretuaren hainbat artikulu, utzi zituen bertan bera EAEko justizia auzitegi nagusiak, sententzia oso larria izan zen, eta hala kalifikatu genuen, izan ere, azken aldian jasaten ari garen oldarraldi juridikoaren hildo bereko epaia da, eta epai horrek UEMA bezalako erakunde batentzat, udalerri euskaldunen mankomunitatea den erakundearentzat, ondorio oso kaltegarriak eta atzera pauso handiak dakartzalako. Gure udalerrietan, hau da udalerri euskaldunetan, biztanleriaren ehuneko handi bat, 80% gora kasu askotan euskalduna den udaletan, euskara lehenesteko aukera ematen dute dekretu horren hainbat artikuluk, eta horiek dira hain justu epaileak, justizia auzitegi nagusiaren epaileak bertan bera utzi dituenak, badira 8 bat urte udalerri euskaldunetan euskara lehenesten eta ia euskara hutsez funtzionatzen ari garela, ez da inolako arazorik izan orain arte, hau da, uste dut herritar guztien hizkuntza eskubideak defendatzen dituzten edo dituen erakundeak gu garela, izan ere, informazioa gaztelaniaz jaso nahi duten herritarrei gaztelaniaz eskaintzen zaie, eta gainerakoei euskaraz. Eta horrez dut uste inolako arazori dagoenik,
eta beste elkarrizketa batzuetan ere esan dut, arazorik ez dagoen leku batean arazoa sortzera, etorri da epai hori, eta beste hainbat epai ere bai, eta hoxe, uste dut oso larria dela, azken batean Euskaldunon eskubideak urratzen direlako, hizkuntza beste giza eskubide bada, eta hori urratzea benetan larria eta salagarria iruditzen zait. Garaziko herria Benedikan dadila, Garaziko herria Benedikan dadila. Alain, galdera bat egin gara izut. Zein dira hurrengo urteetan epaitegiek naiz administrazioek eman behar dituzten pausoak esparru publikoan euskararen erabilerari dagokionez? Komisionesek ezin du adierazi sindikatu gisa epaitegile zer egin behar dute, printzipioz. Administrazioak legea zorrotz betetzera behartuta daude. Hori egiteko dagoen gorputza baitira beste batzuekin batera, ezta? Ildo horretan, lege xedapen guztiak printzipio eta eskubide konstituzionala bereziki funtsezkoak edo fundamentalak, ezta? Eta estatuko eta autonomia erkidegoko legediak onartzen dituen beste batzuk bete behar dituzte. Ikuspuntu horretatik komisionesek hala izatea defendatzen jarraituko du. Eskerrik asko, Alain. Euskarak etorkizunean presentzia izaten jarraitzeko bidea ez da soilik lege edo epai baten aurrean erreakzionatzea, baizik eta ikuspegi zabal batetik hausnartzea. Zein da gaur egun euskaldun izatea eta nola egokitu behar dugu gure hizkuntza praktikan mundu globalizatu eta digitalizatu batean. Idurre Eskisabel Euskalgintzako Kontseiluaren lehendakariak dioena ere interesgarria da. Bere ustez, beharrezkoa izango da zein hizkuntza praktika eskatuko diren hurrengo urteetan, nola jokatu jakin ahal izateko. Entzun, Martin Aramendi UEMako lehendakariak gai honi buruz esan duena. Testu inguru honetan Euskalgintzako eragileok badugu egiteko ainalan, badugu zertan eragin, eta uste dut horretan jarraitu behar dugula buru belarri. Alde batetik, euskararen kontrako erabakiren bat datorrenean protesta eginda, kalera aterata, orain arte bezala, azken urteotan sarri samar ari gara irteten, eta egoera hori eskatzen duela uste dut, emakumeen kontrako indarkeria kasuren bat edo bestelako indarkeria kasuren bat gertatzen denean bezala, gure hizkuntzaren kontrako erabakiak datozenean garrantzitsua iruditzen zait, kalera irteten jarraitzea, kalean protesta egitea, eta bestetik gure inguruko euskaldunak aktibatzea dagokigula uste dut. Gurea bezalako udalerri euskaldunetan duela gutxi arte bazirudien dena egina zegoela, euskararen partida beste herri erdaldunago batzuetan jokatzen zela, baina ohartu gara gurea bezalako herrietan ere atzerantz goan zela, eta beharrezkoa dela, 70ko hamarkadan edo 70 hamarrekoan euskarak bizi izan zuen susperraldia bezalako susperraldi bat bizi izatea berriro. Jauzia, olatua, pizkundea hainbat izen hartu ditu, berdin zein nola ditu, baina uste dut olatu hori abiaraztea dagokigula euskaldunoi, elkarrekin, elkarlanean, eta bide horretan liburu gomendatzen dizuet, berriki kaleratu dute Gari Goikotxeak eta Iñaki Jurrebasok Esnatu ala hil izeneko liburua, gaur egungo egoeraren diagnostiko zorrotza eta zuzena egiten dute, orain arte sinetsita geneuzkan mito asko bertan bera uzten dituzte, eta aurrera begirako norabide eta foko egokia jartzen dute. Benetan, liburu gomendagarria da, eta uste dut, lehen esandako hildo horretan, olatua sortzeko eta euskaldunak aktibatzeko bide horretan lagungarri izan daitekeela. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen.
eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Euskara hizkuntza gutxitua dugu, eta euskara bezalako hizkuntza bat joko zelaian dugula asko dago jokoan. Gaur, argi geratu da gai hau ez dela juridikoa bakarrik, azken finean hizkuntza baten etorkizuna daukagu jokoan. Segi dezagun gai ez eztabaidatzen eta iritziak partekatzen, baina behintzat euskaraz izan dadila. Herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da.